Espainiako kopako proba lehenengo Euskal Herrian, urrengo astean beste bat izango dugu. Ez asteburu honetan zuk bitik bi atzo Nafarroako txapeluna Erlojuaren aurka eta gaur Urkiolan ondo irabazita. Nola junda? Bai, mila esker, hoi da, asteburu honetan badena oso ongiatea da, atzo Erlojupekoan irabaztea lortu nuen, eta gaur karrea guztiz ezberdina zela, guztiz eskaladorea eta lehenengo altzea lortu eta oso pozik eta hurrengo astebururako gogo handiekin. Azterketak gogorra izan da, Urkiolak markatzen zuen, 6 kilometrouneko amarrera badira amaldak. Bai, amaiera oso gogorra zegoen eta aurretikan ere beste hainbat portu zeuden. Baina, hasieratik ez geha oso azkar jun, pelotonen nahiko ongi juten ginean eta azkeneko ordu erdia izango dugu izan dela gogorrena. Zuk txirrenduari mugitu izan agatik, gaur ez da eguna izan mugitzeko? Ez, gaur estrategia diferentea zen, bagenekien hemen Espainiko estatuko txirrindulari berenak zeudela eta estrategia gaur zen ruedan aguantatzen saiatzea, esprinien badakit puntxe nahiko handia dakatela eta baza hori jokatu dugu gaur. Zorionak. Mila esker.